coño. Sí. La patica. Bueno, basiko gara, iruditzen baldin bazaizue, ongi, ongi entzuten da? Bai? Hau da mikrofono. Bendik ere. Bueno, basiko gara, lehenik eta behin baskertzea, eskerrik asko gaurkoan. Hurbildu zareten guztioi, eskertzea baita ere, gaurkoan ditugun islariei, eta, ba, nola ez, Katakrakeko jendeari, ba, beste behin, lokala usteagatik. Bueno, labur, egingo dugu aurkezpena, denok dakizuen bezala, ba, Iratzar Sorturen fundazioa da, eta jarduera batzuk sortuko kidei zuzentzen badizkio ere, ikuste lehentasuna, garbi dago, jendarte mailan aritzea dela, ideien borrokan eragiteko. Aldaketa garaietan bizi gara eta horre Euskal Herriak bere bidea aurkitu behar du eta horretarako, ba, ezinbestekoa honetan ere parte hartzea, zabaltzea. Zenbat eta jende gehiago aritu ideien leian eta dialektika horretan, ba, gero ta indar handiagoa izanen dugulako zalantzari gabe. Eta bigarren ardatza, parte hartzeaz gain, Iratzar Fundazioak bere lanean esartzen duena ikuspegi estrategikoa txertatzea izango litzateke. Bi gauza bereziki uztartuz, batetik iragana, oraina eta geroa, eta bestetik bertako errealitatea, Euskal Herritik haratago joatea, uztartzea, bertako errealitatea eta beste errealitate batzuk. Hartara, neguko unibertsitate honekin, Iratzarrek eskola politikoari hasiera eman dio, dakizuenez, ja, hirugarren blokean egongo ginateke, aurretik bi bloke izan dira, galdera bati erantzuteko, galdera oro hartzaile bati, Euskal Herriak zer esan dugu aldaketa garaian gaudela, eta Euskal Herriak bere bidea aurkitzeko bide horretan, galdera horri erantzutea izango dugu izpide. Lehenengo blokean, estaduaren krisia izan genuen izpide, bigarren blokean ezkerra eta mugimendu askatzaileak eta hirugarren bide honetan Euskal Bidea, geure bidea. Hori da gure autua, baina nola ez, autu horrek baditu bere indarguneak, baditu bere ahuleziak eta bere korapiloak. Indarguneak baliatu egin behar ditugu eta korapiloak gainditu egin behar ditugu, eta korapilo horietako bat, eta ez makala, lurraldetasunarena da. Eta hori da, gaur mintzagai izango duguna. Euskal Herriko lurraldea, ba, bi estadutan zatitua, Espainiar estatuan bi erkidego autonomotan, ipar Euskal Herrian erakunde autonomorik ere ez, hori da, daukagun egoera, eta zatiketa argi dago ez dela bakarrik administratiboa, ez dela bakarrik kanpotik datorkigun zerbait, baizik eta denboraren poderioz ere errotu egin den zerbait zorigaitzez. Eta areago islatu egin dena abertzaletasunaren ereduetan. Esan bezala, geuk askatu behar ditugu geure gako hoiek, geure erara, eta gaurko helburua hori da inzuzen, gako hoien inguruko hausnarketa komuna egitea hiru ikuspegi ezberdin baliatuz. Batetik, eta mailan dauden parte hartzaileak ezagunak dira, baina laburki aurkeztearen, nire ezkerretara Imanol Esnaola daukagu, Gipuzkoatik dator, azterketa eta prospekzio sozioekonomikoan lan egiten duen laguna, Gaindegiako koordinatzailea 2003 geroztik, baina aurretik ere naziogintzako egitasmoei lotutako ibilbide egin du, bai udalbiltzan eta baita soziolinguistika arloan ere, ba, bat aldizkarian, sei soziolinguistika aldizkar elkartean eta bar.
Bere ezkerretara Eneritz Zabaleta daukagu, Baionatik dator, ipar Euskal Herria ongi ezagutzen du, Baionako fakultateko irakaslea da, doktoretza tesia, okerez banago prestatzen ari da. Zuzenbidean, Euskararen estatus juridikoari buruz, eta horretaz gain, edo horrekin batera, ipar Euskal Herriaren instituzio ereduari buruz Euskal Herriko hautetxen kontseiluak eskatutako aditu taldeko kidea da. Eta nire eskuinetara, denok ezagutzen duzuen, Floren Ahoitz, Nafarra, Tafaiarra, Arro Gainera, gaur egun Iratzar Fundazioaren lehendakari zuzendari dena, militantzia ibilbide luzea daukana, jarraitik hasita, Herri Batasuneko bozeramale izandakoa ere, parlamentarioa 87-87 bitartea, baina poltronatu gabe, gero bere periplo judizialak eta kartzela egonaldiak ere bazagunak dira. Beraz, sensibilizatuta baita ere lurraldetasunaren aferarekin. Beraz, parte hartzaileak aurkeztuta, ekingo diogu gaurkoan saioari. Islari bakoitzak 10-15 minutuko tarte izango du gehienez ere, eta gero interesgarriena, edo oso interesgarria izan daitekeen zatia, dialektika horretan aritzea da, zuen galderak, zuen kezkak planteatzeko. Beraz, Imanol hasiko da, esatea sare sozialak eta baliatzen dituzuen entzat, erabiltzen ari garen traola neguko unibertsitatea, hori izango litzateke. Beraz, besterik gabe, ba, Imanoli, emango diogu hitza. Eskerrik asko. Eta, bueno, aurrera, olako saiotan bi aukera izaten dira, normalean, ba, berriketaldi zera, ez, magistral moduko bat ematea eta tarra luze jardutea, norbea arnasi gabe geratu eta entzuleen pazientzia agortu arte. Gaur halako bi aukera ditut, hori egitea edo eskema simple bat planteatzea. Eta uste dut, eskeman egingo dudala, laburrago egin nahian, leku denbora gehiago utzi nahian ere ekidei, eta gero, ba, ez tabelako zerbait gehiago geratu dadin. Bueno, hori esan da, gaindegiatik nator, eta gaindegia entidade sozial bada, irabazi asmori gabekoa, justu lurraldetasuna duena bere ezaugarri berezia, hau da, gaindegian, kolore eta joera eta uste guztietako jendea dago, lurralde guztietako are bai, eta gure ezaugarri komun bakarra da Euskal Populuaren lurraldetasunaren gainean ados gauden. Eta argi daukagula, populu horrek etorkizun bat izan behar badu, emango diogulako izango dela, beraz, aleginduko garela. Eragile sozioekonomikoen elkarte bada, eta nola bat ere, eragile sozioekonomikoak nazio geroko Euskal Herri horretan jazteko lan egiten dugu, aldugun bezala eta ditugun baliabideekin, baina horretan alegintzen gara. Hori esan da, nolabait ere, ba, gure ikuspegia aldortetik berezia da, eta esango da lehenengo gauza da, gaindegia ez dela entidade independentista bat, eta berakuk ez dugula lan egiten, ba, proiektu politiko bat edo beste eren, bat edo beste gizentzeko, baizik eta gogo eta horretan elementu kritikoak eskaintzeko. Ba, hori esan da, eta sarrera hori eginda, lehenengo gauza esan behar duguna da, Euskal Herriak, eta eskemara noa orain, Euskal Herriak alde batetik badu lurraldetasun bat, indarrean dagoena zatiketen gainetik. Eta hori esan da, bigarren kontzeptu emango dut, Euskal Herriak badu lurraldetasun ukatua. Eta lurraldetasun ukatua esatean, esan nahi dugu, azken mendetan eraiki diren, egitura edo instituzionalizazioak eta eraiki diren instituzionalizazioaren inguruan eraiki diren praxi ekonomikoak, sozialak, akademikoak, mediatikoak, teknologikoak eta hori guztiak ekarri dutela, nolabait ere, Euskal lurraldetasuna ukatzea. Hori oso kategorikoan esango dut, garbi geratu dadin Euskal lurraldetasuna gatazka eremu bat dela eta Euskal Herria desprogramatu nahi duten elementuek aplikatu egiten dutela. Gatazka ere mugada. Eta hor aplikatu egiten dira politika zehatzak,
maila teknologikoraino iristen direla. Gaur bertan ibili gara, ba, bueno, ezagun batzuen Google Analyticseko zerak datuak aztertzen, non ibiltzen diren beraien jarraitzaileak eta abar, eta euskal lurraldetasuna desitxuratu egiten du guztiz. Hau da, nodo IP deitzen diren zenbakitxo horiek non kokatzen diren aztertzen hasita, ezin dugu jakin Euskal Herrian zer gertatzen zaion zera honi, ezta? Fundazio horri. Beraz, maila teknologikora. Beraz, lurralde zeratua, lurralde eremua ukatua eta gatazka eremu eta estatuaren programazio pean. Ba, hori esan da lehengo ideiera itzuliko naiz, baina euskal lurraldetasuna indarrean dago. Eta hor nolabait ere ez azpimarratuko ditut hiru elementu. Bat eta nire ustez oso garrantzitsua. Gauden lekuan gaude. Dugun lurraldea dugu. Hau da, Atlantikoaren ertzean, egian, peninsula eta kontinentearen arteko pasabide natural bitatik batean, eta horrek, nolabait ere, jartzen gaitu, ba, bai munduarekiko harreman modu batean, eta bai gure arteko beste harreman modu batean. Eta hemen bigarren ideia lurraldetasunari dagokionez. Gure lurraldea koherentea da. Gure lurraldeak badu berezko koherentzia bat. Eztabaidatu daiteke gehiago edo gutxiago eta galde dezake enkarterrietako batek bere lurraldeak ez duen koherentziarik Burgos edo auzoko bailararekin. Noski baduena. Baina euskal lurraldetasunak badu koherentzia makro bat alde horretatik. Eta zer esan nahi dut koherentzia makro bat daukala? Ba, hain zuzen ere, itxasoa, daukan lokoan dauka, elikagaiak ekoizteko eremurik onenak dauzkan lekuan dauzka, eta horrek besterik gabe ekarri du elikagaiak, hemengo, zerak, laborariak, industrialak izan dira. Ez dira izan laborari autarkikoak bere buruari jaten emateko. Ez ez, Nafarroako eta Arabako zelaiek ekoitzi dute Europari jaten emateko. Eta beraz, itxasua behar izan dute. Eta horrela, ba, nahi baduzue jo dezakegu, Arditurriko meategietara, itxasuaren harremana, bertako ekoizpena, itxasua mundua. Beraz, gure lurraldeak badu koherentzia bat, itxasuaren presentziagatik. Pasabidea delako, gure herri honetatik, Europako kultura gehienak pasadira, armadak ere bai. Denak pasadira eta denek jarri dute kanpaleku bat lehenago do beranduago gure herrian. Baina kulturak ere bai, herriak ere bai, jende asko pasada, eta ez hori Santiagoko edo Doneiako bidea hemendi pasatzen delako, zutiletako beste nondik pasa. Eta ala ere herri honek hor jarraitu du, hartu du, eta zer esango dugu ba, ez da, Gaskoina edo, zera, Oksitaniatik zenbat hartu dugun, Nafarroa garaiak zer esanik ez, baina ni zeratik nator, zera ez, goi Nafarrera mintzo omen naiz, eta ordu nator hor ez, ba, Nafarroko mutur batetik, Bidasoa ingurutik, eta han ere, ba, Gaskoinak izan dira. Beraz, koherentzia horrek ez du, ez gaitu gu herri bezala ondatu. Baina gu gauden lekuan gaudelako horrek egin gaitu herri. Ba, eta hori, koherentzia eta osagarritasunarena, ba, itxasoa eta landa ere moen artean, ekoizpen gune eta zabalguneen artean, pasalekuak diren eta pasaleku ez diren lurraldeen artean, eta koherentzia hori gaur egunera gatozenan ikusi egiten da. Esate baterako, Nafarroako ekoizpen industrialaren zera, merkatu nagusia, gaztereraz, sociokomercial preferente, esango genukeen hori, Gipuzkoa, Bizkaia, eta Araba dira, bereziki Gipuzkoa. Hau da, Nafarroak ekoizten duen 10-3 Gipuzkoa, eta zerbait Bizkaian eta Araban saltzen du. Gaur egun, gorroto politiko guztiak medio. Eta Nafarroatik ikasleek aukeratu behar dutenen, Nafarroatik kanpoko ikasketa zentro bat, unibertsitatean batez ere, 10-3 zuzenean hautatzen dute Gipuzkoa, Bizkaia edo Araba. Eta Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabatik 10-3 eta ala dira proportzioak, hautatu behar bat dute ikastegi bat Iruñara datoz. Eta horrela jarraitu genezake beste zenbait adibide ematen, kontrakoak ere badaude, badakigu. Baina osagarritasuna eta koherentziak lurraldetasun ukatuaren gainetik sortu egiten dute, eta
arra berritu, bersortu egiten dute, nolabait ere, herri bat. Ba, hori esan da, beraz, koherentzia eta osagarritasuna mailan gainean jartzen ditut, eta beraz, esango dut, lurraldetasun ukatuak ekartzen du praxi zentrifugoa. Zentrifugoa, alegia, guk zentro bat bagenu, batzen gaituena, oinarrizko gauzetan, eta batzen gaituena, bagenu, esango genuke praxi guztiak eramaten gaituztela zentro horretatik urrunago. Noski, horretarako dago legislazio guztia. Horretarako daude aipatzen ditun egitura teknologikoak, horretarako daude araudi zerak, komertzialak eta merkataritza arlokoak, garraio sistemaren antolaketa, zentrifugoa da. Baina ez da guk erabaki dugulako. Baina zentrifugoa da, eta horren konstiente izan behar dugu lurraldetasun ukatuak, dakar antolaketa zentrifugo bat. Koherentzia eta osagarritasunaren kontrakoa. Baina horren ondoan, esan behar dut, erabaki asko ere gure esku daudela. Lurraldetasun ukatu bat sufritzen dugu. Baina batzutan, gu geu gara lurraldetasun ukatu hori, ukazio hori, arra berritzen edo berritzen dugunak. Eta lentxeago adibide bat ikusten aritu gara, edabide batekoa, baina hori bezala beste 11 adibide daude. Eta ez naiz adibidetan luzatuko, baina nolabait ere erabaki asko bai gai sozialetan, netzako soziala da administratibo ez den guztia, eh? Izan daitekeela ekonomikoa, izan daitekeela kulturala, ezta? Hor guk geuk aukera izanik ba, lurralde bat baino gehiagotan jokatzeko, edo lurralde bat baino gehiagorako esparruak zabaltzeko itxi egiten ditugu. Eta instituzionalki zer esanik ez. Instituzionalki beti adibide bera ematen dut, baina ez dago inongo arazorik, esate baterako, euskaraz ikasi nahi duenak jaso ditzan, Eusko Jaurlaritzaren zerak, laguntzak euskaraz ikastera doalako. Eta izan daiteke taiwandarra, eta izan daiteke Baionesa, edo izan daiteke, edo zein udalerritakoa. Baina hori, bitxia badiru dire, eta debekurik ez badagore, ez da aktibatzen. Ikasketa beka batez ari naiz, ez gara ari. Orduan, nola bat ere, erabaki sozial eta administratiboak hartzen ditugunean, asko eta asko gure esku daudenetan ere, lurraldetasuna ukatuz egiten dugu. Kontzientzia gehiagorekin, ala gutxiagorekin. Akizue, adibide txiki bat, zera, izketalde pixu honetan, hor, badaude, esate baterako, klasterrak, ez da, famatua, klaster industrialak, ez? Akizue, klaster industrialak dira, sektore bereko, enpresa handienak elkartzen dira, administrazioari esaten diote, sekulakoa egitera doazela lehiakortasunean, eta dirua eskatzen diote segidan, ba, ez dakit, automobil elektrikoak egiteko, bakarrik egan egiten duten hegazkinak, eta hori guztia. Eta egia da oso arrakastatxuak izan dira, eta mundu guztian begiratzen da nola egin den hori. Baina ez hau garri badago, elkarte pribatuak dira, eta elkarte pribatuen estatutoetan, agertzen da klausula bat esaten duena, klub horretan sartzen dena, administrazioko Europako, Madrilgo, edo, ez da edozen instituzioetako dirua jasotzeko, izan behar duela, kasu, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabakoa. Ongi, beraz, hori propio debekatzen da, pastela banatzerakoan, beste euskal herritarrek ez dezaten parteri hartu. Ba, hori esan da beraz, amaitzen dut, uste dut, gure borondatea, lurraldetasunaren borondatea, manifestatu egin behar dela praxien bitartez, aukerak badaudela, eta beraz, uste dut, lurraldetasun funtzionalaren garaia hasi dela. Eta lurraldetasun funtzionala, hain zuzen ere zer da. Egin eta eragin. Forma sozialak eta forma instituzionalak bilatuz, naturala den harreman bat, onetxia izateko gure herrian. Eta naturala zer da, elkarrekin ikastea, elkarrekin lan egitea, elkarrekin elkarteak osatzea, elkarrekin eztabaidatzea eta elkarrekin ados jartzea. Ze elkarrekin sufritzen ez dutenek, ez dute herri bat osatzen. Eta gu herri bat gara. Beraz, elkarrekin sofritu, elkarrekin konponbideak bilatu, eta bihar Euskal Herria egin, eta eragin. Ez da oso eskematik bat. Imanol egitzak dut, eta gero beti da zaila segitzea.
Ari honi tiraka, nik beste ikuspegi bat eman nahi nuke eta gaurko itzaldiaren edo jardunaldiaren izenburutik hasi nahi nuke, beti ona da izenburutik hastea, eta gaur eman diguten izenburua lurraldetasunaren korapiloak, da? Eta ba, bi hitz horietan niri interesatzen zaidan hitza lurraldetasuna da, eta oraindik gehiago zehaztuz lurraldea. Orduan nik lurralde kontzeptuari buruz zentratu nahi nuke ba, pare bat ideia emateko eta horrekin ba, sarrera txiki bat emateko eta gauzak aldela behintzat kokatzeko. Lurraldea oso kontzeptu interesgarria da eta iruditzen zait gaur egun demokrazia eta nola esan elkarbizitza politiko-instituzionala begitantzeko kontzeptu moderno edo berri bat dela, edo behintzat berriz aktualitate hartu duena. Tradizionalki ba, bizi izan gara, ez, demokrazia liberaletan ba, hiritartasunaren eta naziotasunaren arteko identifikazio batean, ez? Ba, elkarrekin bizitzeko nazio bat osatzean jarri ditugu begiak eta hiritarrak nazio baten barne pentsatu ditugu eta nazio tasun gakoan, ez, saiatu gara, ba, saiatu gira dira behintzat, ba, gure errealitate politikoak eta errealitate instituzionalak lotzen, ez, estatu nazioen ba, kontzeptu klasiko hori. Euskal Herrian ere, Euskal Abertzaletasunaren artean nik uste dut, ba, luzaz nazio kontzeptua izan dela gakoa, ez, ba, ongi horitzen badugu, eraikuntza nazionala, nazio bat eraiki, pixkat estrategia nazionalak eratu, horretan pentsatzen egon gara luzaz, eta ba, saiatu gara nazioaren ikuspegi uniformal hori ba, errepikatzen ba, euskal adjetiboarekin, ez? Estrategia, euskal estrategia nazional bat, euskal erakunde nazionalak, eta hola, eta abar, eta abar. Noski, horrek zerekin egin duk talka lurraldearekin, ez? Ba, errealitate desberdinak ditugula eta agian bakartasunetik eta batasun horretatik ba, zeila dela eragiten, ez? Esaten dugu, ba, agian erakunde nazional bat eta bakarrak, ez agin, gazte mugimenduan ba, zailtasunak ditu Ipar Euskal Herriko errealitateari erantzuteko eta ez dira kezka berdinak eta azkenean lurralde desberdinak ditugu eta errealitate territorial desberdinak ditugu. Eta nik uste dut Europan, hartzen badugu Eskoziako kasua, Kataluniako kasua, pixka bat subirautasunaren inguruan izan diren eztabaida berrietan, begia ez da inbeste nazioan kokatu baizik eta lurraldean. Eskozian oso garbi dago. Eskozian klabea izan da lurralde horretan nola nahi dugu bizi. Hobeto biziko ginake lurraldeko biztanle horiek estatu independe bat izanik, eta ez dio axola lurralde horretan bizi direnak eskoziar nazionalak diren, ingeles nazional sentitzen diren, edo etorkinak diren, beste gako batean egituratu dira gauzak. Katalunian ere neurri batean, ba, subirautasunaren inguruko eztabaida finkatu denean, ba, gako horiek eraman dira, ez? Ba, Espainiatik kanpo hobeto biziko ginake. Ez hainbeste katalan nazio bat garelako, baina guk gure lurralde koherente hortan, lehen aipatzen zuen koherentziak, ba, Katalunia estatu bihurtuta, ba, Kataluniako biztanle guztiak sartuz, ba, hobeto biziko ginake. Eskozian adibidez, ba, erreferendumetan bozkatzeko gaitasuna biztanleek zuten, eta ez bakarrik nazionalek. Nik uste dut, ba, gaur egun demokrazia ulertzeko modu berrietan gehiago jartzen dugula begia lurraldean eta ez hainbeste nazioan. Lurralde batean bizi diren guztiek eta horrek ba, hainbat gako ematen dizkigu ba, nortasun arazoak gainditzeko ba, Euskal Herrian, ba, badago euskal naziotasuna sentitzen duen jendea, baina bada frantses sentitzen dena, Espainia sentitzen dena. Eta herri bat eraiki behar badugu, ba, sentimentu desberdin guzti horiek dituztenak, ba, elkarrekin bizi beharko dugu, eta horretarako, ba, Imanolek esaten zuen,
koherentzia territorial bat behar dugu. Lurraldearekin segituz, Euskal Herriera eramanez begia. Ze gertatzen da Euskal Herria lurralde kontzeptutik gogoetatzen eta begitantzen badugu, begiratzen badugu. Lehen ikuspegia, edo lehen ondorioa, lehen ideia, asimetria territorial handia gaude. Batez ere, maila politiko-administratiboan, instituzionalan. Instituzionalki oso modu asimetrikoan antolatuta gaude. Bi estatutan bizi gira. Bi estatuk gainera boterea antolatzeko eta banatzeko oso logika desberdinak dituzten bi estaturekin. Frantses estatua oso estatu zentralista, unitarioa, boterea zentro batean atxikitzen duena eta periferiek ba, askoz ere margen gutxiago dutenak. Espainiar estatuak ba, konstituzioan agian nazioaren zati ezintasuna idatziko du, baina gero instituzionalki ia-ia antolaketa federal bat badu. Eta ba, askoz ere politikoki lurralde proiektu bat osatzeko ba, arma gehiago daude EAEko autonomi estatutuan edo Nafarroako autonomi estatutuan, ez? Horrek oso logika desberdinak ematen ditu lurraldea begiratzeko, lurraldea pentsatzeko eta lurraldean eragiteko ba, oso gako desberdinak ematen ditu. Eta horretan, ba, lurraldutu zenaren korapiloak nahi baditugu askatu, ba, hori kontuan hartu behar dugu, asimetria handiak daude. Eta gainera, ba, per Euskal Herrian, erreferente instituzionalik ez dago. Nafarroan badago bat, EAEen badago bat, horrek ere asimetriak sortzen ditu, bi erreferente instituzionalak, ze eskumen ditu EAEek, ze eskumen ditu Nafarroak. Berdinak dira, modu berean lan egiten da, pentsatzen da lurraldea, per Euskal Herrian ez dago. Beraz, lehen ideia, asimetriak. Errealitate desberdinak ditzen ditugun horiek. Baina bigarren ideia, Imanolek luze zabala aipatu du, zubiak eta aukerak. Hori hola izanik ere, zubiak badira gure lurraldearen artean, zubi ekonomikoak, Gipuzkoa eta Nafarroaren artean, Lapurdiko kostaldean eta Gipuzkoako kostaldearen artean, zubi ekonomiko argiak, lehen zubia hizkuntza, kultura, herri bat izango bagara, hizkuntza bat dugulako da, kultura bat dugulako. Beste zubi batzuk, bailarak, badira bailara batzuk, bereziki Lapurdi eta Nafarro artean, Xaretako bailara, Txingudi, Gipuzkoa eta Lapurdi artean, Arnegi eta Luzaide artean, nun ba, muga administratiboiek ba, eguneroko bizian zentzua galdu duten. Zubiak badira, zubiak eta aukerak. Aukerak, Imanolek aipatu ditu batzuk, nik Ipar Euskal Herritik errango nuke, aukerak ikusten ditudala lehen aldiko aspalditik Ipar Euskal Herriko aktoreek, politikoek, sozialek eta ekonomikoek hegoaldearekin lan egiteko gogoa dutelako. Ikusten dute hor erreferente bat eta lan egiteko gogoak badira. Eta lan egiteko gogo hori erantzuteko Europatik tresna instituzionalak ekartzen aldira, sortzen aldira, aukerak badira. Udalbiltza ere, beste aukera bat izan daiteke. Bukatzeko, ilustrazio txiki bat, Ipar Euskal Herriko kasura zentratuz, eta beti ere lurralde kontzeptuaz, kontzeptuan gogoetatuz. Ez dakit segituko zinueten, seguraski entzungo zinuten, azken urteetan badagoela eztabaida handi bat Ipar Euskal Herriko instituzionalizazioari buruz. Aspaldi Euskal Departamentuaren inguruan, ez? Finkatu zen, islatu zen eztabaida hori. Berrikitan, azken bost urteetan, eztabaida pixka bat aldatu da eta nik uste dut aldaketa horrek baduela isla bat. Luzez, baduela ondorio bat. Luzez, departamentuaren edo Ipar Euskal Herriko instituzio propio baten aldarrikapena naziotasunetik, abertzaletasunetik eramantzen. Euskal Departamentua abertzaleek defenditzen zuten.
eta bertzalen artean, ba, independentistek, Euskal Estatu Subirano bat, iparretarren mugimenduak autonomia estatutu bat, eta barrez, ba, ziren, ba, aukera desberdinak, baina ba, abertzaletasunak instituzio bat eramaten zuen. Hori aldatu da, gaur egun, Ipar Euskal Herriko instituzio eskaera, ez da inbeste eskaera abertzale bat, eskaera territorial bat da. Lurralde batek eramaten duen eskaera bat da. Zergatik eskaera territorial bat da. Bi arrazoi. Lehena, ezagit entzungo zenuten, baina asko aipatu da 2012-tik aurrera Ipar Euskal Herriak eskatzen duela lurralde kolektibitatea deitzen den instituzioa. Geruzak ez du hainbeste axola, izena da, instituzio bat eskatzen da. Lehen departamentua zen, bueno, egon dira aldaketa batzuk, bere lurralde kolektibitatea eskatzen da. Nondik etorri da errebindikazio hori? Ez da etorri alderdi politikoetatik. 2011-an, Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseilua deitzen den egiturak lan bat eraman zuen. Garapen Kontseilua zer da? Aktore sozioekonomikoak biltzen dituen erakunde bat. Sindikatuak, patronaleko ordezkariak, hainbat elkarte, garapen elkarteak, eragileak, kultu euskalgintzako eragileak, gizarte zibila edo deitzen hori. Eta hor hasi zen gogoetatzen. Ze etorkizun behar dugu gure Ipar Euskal Herriko lurraldea kudeatzeko. Eta hortik, ba, hainbat oso logika territorial bat izan zen, ekonomikoa, garapen logika bat. Hartu ziren 8 alor, ba, turismoa, laborantza, garapen ekonomikoa, euskara, kultura, hainbat gai, garraioak eta lantaldeak osatu ziren. Eta egin ziren erradiografiak. Ba, lurralde mailan, garraio mailan, nola antolatua da? Ba, eskualdeak antolatzen ditu ba, garraio batzuk, departamentuz departamentuko garraioak. Hiriak garatzen ditu garraio interurbanoak. Ez dakit zerrek kudeatzen ditu beste garraio batzuk. Badago Ipar Euskal Herria saretzen duen garraio publiko sarerik? Ez. Behar dugu? Bai. Hola ez? Eta eskumen ez eskumen, aipatu ziren. Eta hortik, atera ziren ondorioak. Ba, arlor ez alor, identifikatu ziren beharrei erantzuteko, ze tresna behar dugu. Ze tresna instituzional behar dugu. Eta tresna instituzionala, ba, identifikatzen jotzen, egin zan lan bat, eta esan zen, ba, lurralde kolektibitate bat behar dugu. Behar dugu instituzio propio bat, lurralde garapen eredu bat ukateko. Orduan, hor logika oso desberdina da. Ez da gehiago identitate kultural bat, naziotasun bat defenditzeko behar da instituzio bat. Ez, lurraldea garatzeko, lurraldean eragiteko behar dugu instituzio bat. Instituzioarekin, lurraldearekin, bigarren ondorioa. Aktore soziopolitiko, sozioekonomikoetatik hasi zen eztabaida. Gero, hautetxeek hartu zuten. Eztabaida hori eta politikoki eraman zuten. Hautetxi horietan baziren hautetxi abertzaleak, baina baziren hautetxi ezabertzaleak. Beraz, hautetxi ezabertzaleak ere eskaera hori eramaten badute, ba, logika territorial bat da. Ez da inbeste logika identitario bat. Ez badira abertzaleak, ez dute ez dira euskaldun sentitzen. Ez dute horregatik eskatzen instituzio bat. Lurraldearekin, bigarren eta azken lotura. Ez da bai da guzi hori, guzi horrek gorputza eta indarra hartu du Frantzian antolaketa administratibo eta instituzionala goitik bera aldatzen ari den unean. Ez da kasualitatea. Frantzian erreforma handiak badira, entzungo zinuten bat eskualdeen inguruan, eskualdeak handitu dira, mankomunitateak ere handitu nahi dira super eskualdeak sortu, eta supermankomunitateak sortu. Antolak eta territorial horiek aldatzen dira, Ipar Euskal Herriak lurralde ikuspegitik. Gure lurraldeak nola eragingo du eskualde erraldoi horietan. Mankomunitateak handitzen badira, gure lurraldea nola eragingo du. Existituko ote da. Horrek ere mamitu du eztabaida eta indartu du.
Eta eztabaida erabat territoriala da. Gaur egun, justu anekdotarako eta horrekin mukatuko dut, lurralde instituzioaren eztabaida ba, pixka bat beste geruza bat ekarri da, eta beste geruza baten inguruan ari da. Lurralde kolektibitatea estatuak aparkatu zuen, eta orain eztabaida da Ipar Euskal Herriko mankomunitate bat osatzak. Eta lan batean gabiltza lehen bakartxoko esan zuen, aditu talde bat dago, eta ba, aditu taldeak ari dira ba, sondeatzen. Hautetxiak sondeatzen, aktore sozioekonomikoak sondeatzen, ba, mankomunitate horrekin ados, bai ez, bai zergatik. Nik esaten alduna da, hautetxi desente ikusi dira, eta hautetxien kezkak edo beldurak, ez dira beldur identitarioak. Ez dira, egiten bada Ipar Euskal Herriko mankomunitate bat, separatismo handituko da, ez. Kezkak dira, kezka territorialak. Barnek aldea, nola ordezkatua geldituko da? Baionak ito irentxiko aldu, Donibane Garazi. Kostaldeak aintzat hartuko algaitu. Gure ahotsa izango ote dugu, kostaldean. Baina gu, Ipar Euskal Herriko ehuneko 80 kostaldean bizi da. Demokratikoki nola islatuko da hori? Nola egingo dugu, izan dezagun ordezkaritza politikoa, ba, gure demografiaren arabera. Kezka territorialak dira. Ze eskumen izango ditugu, nola lan egiten alko dugu, koherentea izango alda gure lurraldea. Orduan, bukatzeko, nik uste dut, lurraldetasunaz gogoetatzea oso gogoeta interesantea dela, batez ere, ba, etorkizunean, herria eraiki nahi badugu, Euskal Herri bat eraiki nahi badugu, zubiak lurralde ikuspegitik ba, eraiki beharko ditugula, eta nik uste dut hori izaten aldela gako bat, ba, gure lurraldetasun horren korapiloak eta zubiak, korapiloak desegiteko eta zubiak eraikitzeko eta sendotzeko. Mila esker. Arratsaldeon. Gauza aipatu nahi ditun gauza batzuk esanak daude, beraz ez ditut errepikatuko. Gaur hemen garatu nahi genuen eztabaidan garrantzia handia zeukan edo izan behar zuen eta izan du dagoeneko gako edo korapilo haue aurre egiteko egin beharreko berrikuntza edo innovazio teoriko eta praktikoa, ezta? Aspaldiko korapiloak dira. Batzutan urtetan korapilo hauei aurre egiteko formulek arrakasta bat edo beste izan dute, beste maila batzuetan ez, beraz berritzeko beharra nabarmena zen, eta hemen ikusi denez, ba, ideiak mai gainean badaude, esperientziak eta beraz praxiak ere bai, ez? Hemen bazegoen halako abia puntuko kezka bat edo hausnarketa bat, euskal geure bidearen inguruan, ez? Ikusten baditugu Eskoziak edo Kataluniak edo beste herriek hartu dituzten bideak, maila batean bide horietan asmatzen badute edo asmatu badute da beren ahuleziak eta beren indarguneak behar bezala identifikatu dituztelako. Ederki jakin dute nun zegoen edo nun egon ziteken beren indarra eta nun zituzten oztopo horik handienak. Geurean ere halako zerbait egin beharko genuke eta horregatik ere mai inguru honen egin beharra, ezta? Nabarmena da lurralde zatiketa eta lurralde zatiketaren gainean edo inguruan dagoen guztia gure ahuleziarik handienaz bada handienetako bat dela. Hori nabarmen agertzen da Eskoziarekin edo beste kasu batzuen aurrean jarrita ezberdintasun handiak ikusiko genituzke, eta gurean nabarmena da geuk geure korapiloak ditugula eta bietariko bat lurraldetasunaren auzia dela. Eta gainera ahulezia edo oztopo handi honetan korapilatzen dira ere beste ahulezia eta beste arazo batzuk. Batetik zatiketa mantentzeko eta errotzeko borondatearen atzean agertzen delako estatuen itxikeria. Gu bagaude bi estatuen menpe eta nabarmena da bi estatu hoien egitasmo estrategikoak dauden moduan jarraitzea dela.
Argi dago hori, beraz, indar hori ez dago, indar hori etorkizunean aldatzeko aukerarik atzematen. Beraz, hori aintzat hartu behar da. Bigarrena, eta nahiko importantea da, eliteen bertako jauntxo eta bertako bestelako eliteen joera historikoa. Elitek garai luzeetan pentsatu dute zatiketan bazeukatela negozioa, eta zatiketan ere errotu dira arrazoi ezberdinegatik. Hau da, lurralde zatiketaren afera aintzat hartzen dugunean, gustatu ala ez, ez da soilik kanpotik datorkigun arazo bat. Bertan ere errotutako zerbait bada, ez? Beste maila batean esan beharko genuke, zorigaitzez, lurralde zatiketa mendeetako fenomenoa dela. Ez da fenomeno berria, maila instituzionalean batez ere, aspalditik dator, eta beraz, honek utzitako aztarna oso gauza sakona eta aintzat hartzekoa da. Eta laugarrenik, eta guztionengatik aintzat hartu beharko dugu, eta hemen ere aipatua izan da, azken finean, zatiketa barneratua izan dela maila batean. Egia da, hoiek direla gure ahuleziak, baina egia da, hala ere, eta horrek ere zer pentsa eman behar digu, egia da, gure herriak lortu duela gauza guztioiek gertatu badira ere, Imanolen terminologia erabiliz, lurralde funtzional bat izaten mantentzea. Hori lortu dugu, eta hori ez da nolanahiko oinarria urrats berriak planteatzeko, ez da? Guzti honek ekartzen digu, lehen aipatu bezala, Euskal Herriaren bidean dugun erronka nagusietako baten formulazioa, eta da subjekto nazional horren osaketaren auzia edo arazoa. Ez? Nabarmena da, horretarako, bueno, hori gure egitasmoa, gure prozesua aurrera eraman ahal izateko, gako hori edo korapilo hori aurre egin beharko diogu. Za, orain artean egindako lanaren bilan labur bat egingo bageno, nik uste dut ikusiko genituzkela alde onak, argitsuak, hau da urrats batzuk eman dira, nabarmena da joera haundiak piztu direla, eta bai kontzientzia politikoan, bai hizkuntzari dagokionez, baina baita ere herri mugimenduen espazialitatea eta beste maila askotan, lurralde funtzional hori lurralde politiko eta bestelako artikulazioa emateko saio eta urrats handiak eman dira. Eta hori aintzat hartu behar da. Izugarrizko lana egin delako azkenengo hamarkadetan funtzionalitate horri beste funtzionalitate politiko instituzionala emateko. Baina egia da, baita ere, eta hala aintzat hartu behar da, instituzionalizazio prozesuak batez ere Hego Euskal Herrian zatiketa errotu dutela. Azken finean, subjektu horren desegitean izugarrizko eragina izan dute, azken finean, Komunitate Autonomoa, Euskal Elkarte Autonomoa eta Nafarroako Foro Komunitate ofizialki deitzen diren horiek, bakoitza besteari sorbalda emanaz eraiki direlako, eta azken finean, proiektu instituzional horiek kudeatu dituztenen lehentasuna ez da egituratzea izan, beste bat baizik. Ta horrek izugarrizko eragina izan du eta hala planteatu behar da. Ikusiko genituzke bestela, Euskal Herrian sortutako mugimendu askatzaileek dinamika nazionalizatzaile bat ekarri dutela, hau da, lurraldearen artikulazioaren bidetik eman dituztela urrats batzuk, baina bestalde nabarmena da estatuek bere eragina eta bere botere guztia baliatu dutela, asimetria hori errotzeko, justifikatzeko eta ez soilik inposatu, baizik eta herritarrok irensteko. Hori dena orain arte gauza jakina zen, eta korapiloak diagnostikatzea gauza beharrezkoa da, korapilo horiei aurregin ahal izateko, baina gure erronka ez dagoen beste diagnostikoan, oraindik aurrera egin beharreko lanean baizik, ezta? Eta hor hemen ere mainguru honetan hainbat pista jarri dira mai gainean erustetan. Nik esango nuke batez ere gaudela edo egon beharko genukela horrelako paradigma edo ikuspegi nagusiaren aldaketa baten aurrea. Badago terminologia asko horri deitzeko, deitu nahi duzuen bezala, baina aro bakoitzak badu bere mentalidadea, bere zerumuga,
bere aroaren espiritua deitu nahi duzuen bezala, eta nire ustetan gainditzen ari gara Euskal Herrian, munduko beste toki batzutan bezala, urtetan zehar zabaldu den erresistentzia eta biziraupena logika bat. Geure herriak azkenengo hamarkadetan izugarrizko aleginak egin ditu bizirauteko, herri gisa, bere kultura, bere hizkuntza, bere nortasuna, bere funtzionalidade horiek mantendu alizateko borroka horretan, eta orain gauza arrazoi ezberdinengatik iritsi da urrats bat eman eta beste logika batean sartzeko. Eta logika hori ja ez da inbeste erresistentziaren logika, biziraupenaren logika, baizik eta eraikuntza eta estatu gintzaren logika esango nuke. Hau da, jada instituzionalizazio horren beste estadio batera pasatzeko logika. Logika bakoitza baditu bere ondorioak, ikuspegian zehazten da, ikuspegian gauzatu behar da, baina batez ere praxian zehaztu behar da. Baina horretarako jakin azkenen urtetan aldaketa handiak eman dira Euskal Herrian, biziraupenaren eta erresistentziaren logikaz lotu zen urteetan negoziazioaren logika. Hau da, logika horren arabera, pentsatzen genuen, edo pentsatzen zen Euskal Herrian, Espainiar eta Frantziar, batez ere Espainiar estatuarekiko negoziak eta prozesu bati esker aldatuko zirela indar korrelazioak, eta beraz, Espainiar estatuaren oniritziarekin aro berri edo instituzionalizazio berrirako ateak irekiko zirela. Logika horretan eman dira azkenengo urtetan, gaur egun ederki dakigu hori ez dela bideragarria. Eta logika, paradigma edo deitu nahi zuen bezala, ikuspegiaren aldaketa sakon bat eman da, eta gaur egun konturatu gara, eta hortan Katalunian egiten ari direnare oso eredugarria izan da, oso argigarria izan da, alde bakartasuna dela bidea. Geuk egin behar ditugula gauzak. Honek, erresistentzia eta eraikuntzaekin bezala, erresistentzia dinamika gainditzea ez du esan nahi garai honetan erresistentzia formak baztertu behar direnik. Eta alde bakartasunaren logikak ez du ekartzen ere inolako paktuen bila, inolako akordioen bila joateko aukeraren bazterketa. Ez, gauza ezberdina dira, kontua da, zein den nagusitzen den joera, eta nabarmena da, fase honetan ireki nahi dugun, aro horretan, Imanolek esan du oso argi, Euskal Herria izanen dela, Euskal Herritorrok nahi duguna, eta egiteko gai garena. Hor dago gakoa. Eta horretan, eta lurraldetasunaren korapiloi begira, nabarmena da, lortu behar dugula, aipatzen ari nintzen, paradigma horren aldaketa, ikuspegi, joera, aroaren espiritu aldaketa hori gauzatu beharko genukela lurraldetasunaren auzi horren kudeaketan. Hor, eredu berria behar dugu, jakinik orain arteko ereduan elementu edo euskarri onuragarriak izan direla, baina beste batzuk ezain beste. Eta nik esango nuke, eta hemen ere aipatu da, ohiko nazio bateratu, zentralizatu eta erdialde periferian antolatutako eredua baztertu behar dugula behin betirako. Hori ezin da gure eredua izan, eredu horrek arazoak sortzen ditu, hone abantaiak ekarri baino gehiago, arazo bat izan da gure herriaren garapen honetan, eta beraz, ezinbestekoa dugu iraganeko hainbat ereduekin austea eta eredu berria jartzea. Eredu berri horretan, hemen planteatu diren elementu batzuk azpimarratu behar dira, funtsezkoa izanen da lurralde funtzional hori artikulatzea beste maila batzuetan, maila sozioekonomikoan, maila politikoan, maila kulturalean, eta bereziki, eta nik horrekin ja bukatu nahi du nire lehenbiziko mintzaldi hau, instituzionalizazio prozesuen garrantzia azpimarratu nahi dut. Lurraldetasunaren gakoa gainditzeko beharra ez da soilik maila politiko-instituzionalean kokatzen, are gehiago. Maila politiko-instituzionalak ez du aurrera egingo, aurretik, edo batera, edo ondotik, edo nahi zuen moduan, bestelako prozesuak, maila sozioekonomikoak, maila kulturalean, elkarrekin bizitzeko ilusioaren esparruan ematen ez baldin badira. Baina, alaber, prozesu esparruetan ematen diren aldaketa eta urrats guztiak, ez dira aski izanen, ez baditugu urratsik ematen instituzionalizazio prozesuetan. Hemen planteatu da, lurralde paradigmaren ideia, ohiko abertzaletasunetik aratagoko
konsensusak eta adostasuna lortzeko gaitasuna izan duela Ipar Euskal Herrian, hori izan daiteke, pentsa ezagun hemen erdi brometan komentatzena eginen, ba behar bada Ipar Euskal Herrian olako eztabaida batzuk ematen direnean, planteamendu identitarioak batzun aldetik ez dira lehenetsiko, hemen berriz horrelako eztabaidak ez dira terminoietan ematen, ez? Baino, eta honekin bukatzen dut, ezinezkoa izango da, enustetan lurraldetasunaren korapiloa askatzea, orain arteko tresnak bakarrik erabiliz. Tresna berriak, planteamendu berriak eta formula berriak aztertu beharko ditugu. Eta hortan, epe motze batean izanen ditugu Nafarroako parlamenturako hauteskundeak, eta beraz hortik etor daiteken panorama politiko-instituzional berria, gako bat izanen da. Hain zuzen ere, gehiengo berriak osatu, bide berriak ireki, eta ohiko abertzaletasunaren esparrutik, garai batean Miguel Sanzek gero horretaz hitz egiteko aukera izanen dugu, Miguel Sanzek aipatzen zuen gaztatxo edo kesitoren teoria hori, hau da abertzaleak beti eguneko 30 izanen dira, izanen gara Nafarroan, eta horre ez dago aldatzerik, gaztatxoaren logika hori gainditzen dituzten formulak bilatu behar ditugu, bestela geu ere erreserba, ez bakarrikan erreserban sartu gaituzte, baizik eta erreserban sartutako indigena bezala pentsatuko dugu. Eta horrelako pentsamoldearekin ez dago, aukera bakarra dago, erreserban bizitzen jarraitzea. Eskerrik asko. Bueno, oso txintxo izan dira denak denborarekin, beraz orain bazuen txanda, izango litzateke, ja batzu oharrak hartuta hartu bilizarete, beraz, ja galderaren bat prest izan edo zuen. Galdera beharrean irantzuna dago. Nik pertsitzen dut, baita ere, paradigma berri bat osatu behar dugu. Eta hortarako hasi behar dugula alde batera konplexuak alde batera utziaz. Badaukagu Euskal Herrian indar historiko oso potente bat. Eta Kataluniak ez duena eta Eskoziak ere ez duena hain handien ere urtez behintzat. Eta da Nafarroa dela oso argi eta garbi estatu kolonizatu bat. Eta horrek orain dela 500 urte gertatu zen inbazio hori eta hortik hasi beharko genuke 20. Mendean egin den bidea batez ere hemen Estatu Espainolean berra eginez. Eta hor alderdi politikoa nik uste dut alde batetik PNV-ek eta bestetik Bildu, horren Bildu denak ere bere aurreziak izan dituztela eta hori aztertu behar da baita ere. Ba, PNV hasiera-hasieratik Euskal Herria Bizkaiaren inguruan uztartu zuen eta Nafarroaren uko handi bat egin da hor alde batetik. Eta gero, bueno, ba, orain indarkeria eta gainditu da, eta hori berriro pentsatzen hasi behar dugu. Gu ez garelako, oza, Nafarra Euskadi da ikaragarrizko angasartza izan zen, eta gauzo horiek denak, eta orain hori nola egituratu ere ikusi behar, eta lurraldetasuna osa hori dago, baina politikak ere ikaragarrizko indarra du, eta hor alderdiak berriro berrikusi eta berriteratu. Horren bat, horren inguruan. Bai, baina zentzu hortan, hausnarketa hortan kontuan hartu behar dugun datu importante bat da, une honetan gaur egun Euskal Herrian 3.124.000 bueltan gabiltzala, eta horietatik 600.000-700.000 ez direla Euskal Herrian sortuak. Mugimendu abertzalearen bilakaera, akatsak eta erruak eta esanguratsuak izan daitezke analisi bati begira, gogoetari begira, etorkizunari begira, baina ikuspegi funtzional batetik ez dute eragin handirik, ez bada plano zera intelektualean, ez? Eta Ipar Euskal Herrian, gune honetan, eta datu eskandalagarri bat guretzat, da lanerako adinean dauden 35 urte bitartekoen artean 10-6 Ipar Euskal Herritik kanpo sortuak direla. Orduan, nolabait ere transformazio handien garaian gaude eta nolabait ere sensibilitate berriak, bizio berriak eta horrek eskatzen digu neurri batean ere, estatu kolonizatu bat bai,
baino biharko etorkizun batean amets egiten duen jende bat elkar hartuta ibiltzeko moduko gauzak pentsatzea. Elkar hartuta hobeto biziko garelako, gure lurraldean lurraldea hobeto defendatuko dugulako, edo hainbat, edo gure biharko seme-alaban hobeto bizi daitezen, ez? Eta ilusio hori nola formulatu asmatu beharko dugu, ze aldaketa eta Nafarroa garaian zer esanik ez, azken urtetan demografikoa eta horrekin beste hainbat importantea da. Ez da kaina luztatzea gatik, datu... Erabaz ados, baino, erabakitzeko eskubidea eta aldarrikentzerakoan, historia bere... historia ere zuzenean aztatu behar da. Da, eta ez historia eta politika, gaur egun ere hori egiten da, benedo politika hori da, Nafarroa ez da Euskal Herria. Ba, horreri guelta emateko ere, gauzate han izan dati. Bai, bueno. Bueno, hau da gai bat askotan ateratzen dena eta bueno, behar bada ez da holako eztabaida baten ezin da bideratu esan dezagun, ez? Eztabaida beti irekitzen dena da, ez? Adibidez, Eskozian esaten ziguten beraiek ahantzi dutela historia. Beraiek ez diotela ahantzi esan nahi dut eztabaida nagusian, garrantzi gehiago eman diete pentsioei edo zerga sistemari edo bueno, ba, petrolio eta gasen kudeaketari historiari baino. Behar bada kanpotik beste sensazio bat eman da, baina hala da, beste hau da, nik horrekin ez dut esan nahi gauza bera egin behar dugun. Nik uste dut batzutan, azken finean, halako prozesu bat da erreka handi bat bezala, eta erreka horren urak ba, toki ezberdinetatik etortzen dira. Oan, ni uste dut, neu lehena, ez da beste egiten diedan kritika, nire burua hortik kanpo utziz. Izan dezakegu tentaldi bat esatea, ez, ura etorriko da erreka honetatik. Bueno, ura etor dadin, etortzen bada beste erreka batetik ongi egon daiteke. Hau da, batzuendako elementu historikoa funtseskoa izanen da. Hau da, ni sentitzen naiz kolonizatutako herri baten parte eta aserratzen naiz 1512an gertatu zena gertatuta edo oroitzen dudanean. Ta behar bada hori nire motivazio nagusia izan daiteke. Bueno, alakoak bagaude edo badaude edo bazaudete. Baina beste batzuendako 16. mendeko gauza guztiak bost eta berriz Euskal Herrian eremu aurreratuago baten eraikuntzaren aukera benetan polita da eta arakargarria. Eta ez gara, ni uste dute batzutan erori garela tentaldian esateko normaite duzu gehien, aita alama, ez berdin da. Zu zergaitik nahi duzu horrelako proiektu bat aurrera eramatea. Batzuek arrazoi batzuengatik eta batzuetan eror gaitezke horrelako, beaz, ongi dago eta nik uste dut azkenen urtetan alegin handiak egin direla, ezta? Horrelako proiektuan integratzea oroimen historikoa eta oroimen historikoan eta garapen historikoan oso importantea izan den Nafarroako estatalidade hori. Eta eztabaida politikoa kokatzea, eta estatalidadea egon zen, gelditzen diren instituzio batzu gainera estatalidade horren ondarrak dira, eta beraz hala planteatu behar da. Bai, baina ez dezaguna antzi, estatua izan ez bagenu ere, independiente izateko eskubidea bera izango genukela. Orduan, hemen kontua da, ongi jakin behar dela nola osatzen diren gehiengoak. Eta gehiengoak osatzeko momentuan, Nafarroan ikusi genuen, adibidez, 1512ko oroimenaren inguruko mobilizazioa izugarria izan zela. Beste Euskal Herriko herrialdetan ez zen hala gertatu. Eta normala da, maila batean, bakoitza ditu bere lehentasunak eta bere kezkak. Euskal Herrian beti esan dut eta nik uste dut denok konstatatu dugula. Nafarroa garaian hitz egiten dugunean historiaz, Orreagako gatazka hitz egiten bukatzen dugu bizkor. Gipuzkoan historiaz hitz egiten denean, Gerla Karlistatik haratago nekez pasatzen da. Eta berriz Ipar Euskal Herrian Frantziako irautza izanen da, ja urrun gelditzen den, bueno, bakoitza baitu bere, nik uste dut erronka badela inzuzen ere, jakitea hori dena uztartzen, ez? Ez berdintasun batzu daude, baina ez dira txarrak. Bueno, ez dut gehiago hitz egin, baina honekin bukatzen, nik ez dut historiari garrantzin egin, nik ez dut horretan, edo gaizki zutatu nahiz, edo gaizki ulertu dira zutek.
Baina, nik nire lan abatez ere egin dut izkuntz eskubideen alde eta alta. Gaur egun gauzaiek defendatzeko ikusi bat ezartzen denean. Eta eztabaida politikoa hartan dago. Nafarroa ez da Euskal Herria eta Euskal hori ez goaz horren dela borte mendetara hori aldarkatzeko. Gaur egun go, iritarrak egingo dugu gure historia eta gure gauzak. Baina, nondik atozen eta non gaur jakin da. Eta akorra jatorik gabe. Eta nire dut oso kontentzioa hondiak ere badatuko gara. Eta kiteko behiago zen. Gaur egun kokatuz eta aurrera begira. Ez nahiz inoiz atzera begira egoten. Eta aurrera begira egoten saiatzen. Ba, mi esker, Pakita. Beste ekarpenik, galderarik. Bestela, igual gaia pizkate aldatzearen. Eta, bai. Zatiketa errotu badu, eta bat nator, zurenek errandenarekin, zatiketa errotu du. Edo zine, izuraketa administratibo, moduetan abertzean, ba, sortzen du iruditeri propio bat, eta sortzen du komunikazio eremu bat, eta sortzen ditu hainbat eta hainbat referentzia komun, eta desberdintzen dituenak ondokoetatik, ezta? Osakiretza, osasun bideatik, asita, eta hortik asita dituzen ere, beste hainbat eta da. Zatiketak zatiketa errotu du.
Claro, horren eitzinean, erantzuna bat inbeda, hortaz, zatiketa onar dezagun, innovatzen ari gara, ala sakana sortu duen horretan sakondu egiten dugu. Hori da nire zalantza existentziala momentu honetan, ez da? Gerra zein baino lehenago, nahi tortu eta horrek erratzen ditzen, ez? Hitz egiten ari zirenean, Gipuzkoa eta Araba dago estatutuaz, erratzen zuen, aceptar un estatuto para las tres provincias supondría ahondar en el barranco insondable que durante siglos ha alimentado el imperialismo toledano. Kontra zegoelako, kontra hitz egiten zuelako momentu hartan, ez? Eta gero mila ez dut egiten meretzean, eta ba, Euskal Herri Etzareak, eta Betzartzen onartzen duten Euskal Autonomia Erkidegoaren osaketa hori, bueno, aipatzen zuten afera zen, bueno, con Estatuto Navarren Euskadi, eta horrelako leloak oso horikoak ziren. Horrein ondorio estatzen dugu, zatiketa horrek, zatiketa errotu duela. Orduan ez dudan ulertzen da, zergatik Euskal Autonomia Erkidegoa, ez dira Nafarroa garaia, edo Nafarroko Foru Komunitatea, Nafarroa garaia. Baina bai, zergatik Euskal Bidea honetan proposatzen den eta ontzat ematen den Euskal Autonomia Erkidegoa erabakimen esparru izatea. Zergatik ezin diren bertze eremu politiko-administratibo batzuk erabakimen esparru izan. Zergatik ezin dira herrialdeak, provintziak erabakimen esparru izan, mendeetako zatiketen ondorio ere badira egitura administratibo horiek, eta gainera egoaldearen kasuan bederen, eta egoaldeari begira bereziki, ba, bueno, zergak biltzeko gaitasuna daukaten egin bereziki importanteak dira, ez? Nahiz eta berriro dio da, historiko dire, zatiketaren ondorio izan dire. Zer, nik ulerne ezake Nafarroa gara erabakimen esparroa izatea, baina iruditzen zait, ez dela oso innovazio handia Euskal Autonomia Erkidegoa erabakimen esparruntzat ontzat ematea, kontutan izanik hori duela, hogeita ama bost bat urte zenbait zuen onartu zutela, eta ondorioa izan dela, zatiketa, ahon, sakondu egin dela, ez? Bere garaian orteo eta horrek erraten zuen bezala, eta bintxe, Florenek ere berri bere azten baratu duen bezala. Eta nik uste dut bai, korapiloak askatzeko, innovazioa eta berritasunak behar direla. Eta horretan, saiakerak ere egon dira, eta berritasunak egon daitezke erabakimen esparruen zehaztapen ari dagokionez, ez zeit iruditzen berritasun handia denik egin den hori, baina bertze batzuek egin dutelako lehenagotik. Eta da onartzea bertze batzuek edanik horretan gogoztortea onartu dutena, baina bai, instituzionalizazio prozesuen garrantzia aintzat hartuta erabaki dezakegula, eta ados baldin badaude ere, instituzio Bonaparteren zazpi herri alde horiek direla gure Euskal Herria, gure lurraldetasun, gure lurraldetasunaren autu politikoa, ez azken finean lurraldetasuna beti autu politiko bat da, historiaren momentu batean horretzaren sartzen duguna, baina zergatik ez dugu innovatzen erranez, zergatik lotu behar dugu laguardiaren edo argantzunen etorkizuna oihartzunekoarekin, eta ordea, goizuetaren etorkizuna lotu behar dugu beti ere kortesekoarekin edo funesekoarekin. Adibidez, ez? Zergatik ez dugu lurraldetasunean innovatzen zentzu horretan ere bai, zergatik pentsatu behar dugu inamobiliak direnak direla antzuzen ere Espainiar erreinuaren egituraketak sortu dituen autonomia erkidegoak, ez? Zergatik dira hain sakratuak autonomia erkidegoak kontutan izanik bertzelako eremu administratibo batzuk ere aukerak eman ditzaketela, erabakimen esparru berritzaileak osatzen. Zalantza existentziala da. Bueno, sakratuak ez dira, ez? Gainditzeko asmoan oinarritzen da Euskal Bidearen proposamena, ez da? Nik uste dut, zu planteatzen duzu, nork bermatzen du gaur egungo instituzioetatik abiatzea ez dela izango, esan dezagun, PNVek egin duen berdina. Bueno, bermatu ez du inork bermatzen. Hau da, zu puzle baten piezak aldatzen dituzunean, garrantzitsuena da pieza bakoitzak puzle berrian hartzen duen papera. Egia da, teknikoki pieza bat ateratzen baduzu eta bere beste piezikiko harreman horretatik kanpo uzten baduzu, bestela ulertu daitekela. Hau da, zuke norbaitek ondorio estatzen balin badu, orain EH Bildu proposatzen du Hego Euskal Herriko bi komunidade autonomoetatik abiatzea Euskal
estatu berriaren eraikuntza edo deitu nahi duzun bezala. Hala da, bai, eta ez. Hala da, bai. Baina ze planteamentuarekin. Alde bakartasunean oinarritutako planteamentu batean. Hau da, zuk ez duzu planteatzen hori egitea gaur egungo markoan lan egiteko. Gaur egungo markoko instituzioak erabili nahi dituzu markoa hausteko. Hau da, joan gaitezen Boliviara. Evo Moralesek irabazten ditu hauteskundeak eta batzuek esaten diote Alprekako bidea da hori. Instituzio horietan ez dago ezer egiterik. Eta beste batzuek esaten zuten, bai, instituzio horietan gauzak egin daitezke. Nork asmatu zuen? Bueno, biek asmatu zuten. Egia da, instituzio hauetan ezin zen gauza handirik egin. Horregatik egin zuten prozeso konstituiente bat. Hau da, instituzio horiek baliatu zituzten instituzioak aldatzeko. Ez instituzioa mantentzeko, baizik eta aldatzeko. Eta gaur egungo marko instituzionalaren horren erabilpena soilik ulertu daiteke logika horretan. Hau da, zu baliatzen dituzu dauden instituzio batzuk, eta galdera da, zergaitik baldeatzen dituzu dauden instituzioak? Ez duzulako indarrik gaur egun beste batzuk sortzeko. Ni ez naiz ere instituzioen baliatzea zara, ez? Nik ez dut zalantzan jartzen, nik zalantzan jartzen dudana da, zergatik erabakitzen den momentu jakin batean, erabakimen esparrua, eta gauza bada instituzioak erabiltzea politikoki instituzioak egitzeko, eta horretan bat nator. Baina zergatik erabakimen esparru bat da Euskal Autonomia Erkidegoa deritzoten hori, eta beste bat Nafarroako Foru Komunitatea, eta zergatik ez dira lau erabakimen esparru, naiz eta instituzionalizazioa Autonomia Erkidego Espainia gisa horiek izan. Bueno, hori... Bai, lotuta dago. Bai. Instituzionalizazio, hau da, zuk erabakitzeko esparrua, teorian demosa deitzen dena, zuk behar dituzu bi baldintza, komunitate politiko bat eta instituzionalizazio komuna. Bestela, hau da, neri eredu bezala, eta uste dut gehienoi gustatuko litzatuke gehiago, hori dena zeharkatzea eta beste bide batetik lortzea subjekto baten osaketa. Hori gustatuko litzaiguke gehiago, baina nola egiten da hori? Kontuan da, hemen finean planteatzen dena, eta bukatuko dutzuk aipatzen duzunaz, finean planteatzen dena da, lurraldetasunaren korapiloa gainditzeko estrategia batez ere demokratikoa izan behar dela eta herrien erabaki esplizitotan oinarritu behar dela. Hortan ados gabe. Beste gauza bada, orduan, hortik ondorioztatzen da, nolabait dagoeneko naiz eta horrekin kritiko izan, horretarako baliatu behar direla dauden esparru instituzionalizatuak. Hortan ados gaude. Biharrena, hirugarrena, nabarmena da Nafarroa garaia hoietariko bat izan behar dela. Ados. Laugarrenean, bueno, san egon gaitezke ados ala ez. Da zergaitik baliatzen den komunitate autonomoa esparru gisa eta ez herrialdeak edo are gehiago eta zergaitik etorkizunean ez diren erabiltzen bata eta besteak maila ezberdinetan. Nik uste dut seguruena arralako formula batzuetara joan beharko dela. Hemen kontua da, zuk esatezun, hori berrikuntza da? Bai, berrikuntza da. Niretako berrikuntza da. Ez erabil edo maila horiek ointzat ematen direlako, baizik eta hoiekin beste zerbait egin nahi delako. Ez. Nik hor markatzen dut, ez hemen atzean dagoena, honen atzean dagoena, ez da EAJak instituzioekin egin duena. Kontrakoa baizik. Ez. Baina, zertarako baliatu ditu? Ez, esan nahi dut, ez da bai atzeko gau hemen. Baina esan nahi dut, nik ez da zuk, entzun dut, ez, eta errapikatu da. Horain, EH Bilduk egin nahi du instituzioekin EAJak egin duena. Ez, EAJak baliatu ditu instituzioak zatiketa errotzeko, zori gaitzez. Instituzioiek erabili daitezke beste gauza batzuetarako? Hor, egia da, zalantza handiak egon daitezkela. Zergaitik, indarko relazioen arabera izango delako. Bai. Nik ez dut uste Euskal Herri Jeltzaleak erabili dituen instituzioak nahita zatiketan areagotzeko, baizik eta inertzia baten ondorioa da hori. Instituzio jakin batzuk kudeatzen baldin badituzu, eta beste batzuk ez, zure inertzia da kudeatzen duzun horren
alde batea eta horren alde bakarrik lehen Imanolek erraten zenaren ditutik. Hor da, azkenean klusterretan Gipuzkoa Bizkaia eta Arabakoa bakarrik sartzen dira. Ez berez Nafarroa Garaikoak gorrotatzen dituztelako. Ez berez horregatik, baizik eta azkenean inertziak horretara daramalako. Eta gertatzen zaigun horrein da, enundi batean, eta ez zuzen ere resistentziatik erikuntzara pasatzeko bide horretan, eta ados nago, eta hortik egiten den guztia, ados nago, baina arazoa da oso indartsuak behar dugula izan errate baterko eus. Euskal Autonomia Erkidegotzat jotzen dugun horretan, Gipuzkoa Bizkaia eta Arabako instituzio komun Espainia horietan behar dugunean, ez erortzeko hain zuzen ere Euskal Alderdi Jeltzaleari gertatu zaion horretan. Zenbestenak bukatzen dugu, bukatzen ari garen bezala momentu batzutan, eta oso arriskutsu egiten zait, ba, erranez, EH Bilduko, Gasteizko Parlamentuko kideak direla, Members of Basque Parliament, ingelesez. Eta horrela orkesten ditugu nazioartean. Members of Basque Parliament. Erotuta daude. Eta hori da arriskua. Eta hori da gertatzen ari dena poliki-poliki gauza batean eta bestean. Eta nuzet horren egitzenean oso uzkur ez baldin badabiltza, ba, korronteak eraman dira ditu. Eta oso kezkarra dira. Ez dute, bai, arriskua badago eta arriskua handia da, baina nik uste dut begirada retroaktiba bat egiten balin badugu, nik uste dut ikusiko genituzkela akatsoiek gertatzen direla duela 10 urte, baina askoz ere gutxiago, duela 5 urte, baina askoz ere gutxiago. Arriskua existitzen da? Bai, eta ni ere haserratzen naiz, eta horregatik esan dut, hau izan daiteke edo ideia genial bat, edo astakeria bat, ematen zaion erabilpenaren arabera. Hau da, indar korrelazioen arabera, eta logika horrek jaten bazaitu, ba, izango zen horregatik aipatzen denean instituzio horren horien erabilpena, ez da gauza bera insubordinaziorako baliatzea, eta insubordinaziorako ez da eskopeta batekin istea persianak, hori ere izan daiteke, baina da bestelako inkumplimentuak eta norma propiak eta lako gauzak egitea. Horrekin uztartzen ez bada, dos nago, arrisku hori badago, eta nire uste dut, ongi dagola geure burua alertatzea horretaz. Egia delako, batzutan estrategia politiko baten arabera egin daitekela, baina egia delako alaber, beste batzuetan egiten dela inertziagatik. Eta inertziak oso arriskutsua dira. Horrelako afera batzuk, gertatu dira, azkenik behar betetan, eta, ba, bueno, pixka, alerta bezu ezagintza, eta tenia konfiantza bat imaduz, eta indira ikarroten bat imaduz, eta ez un nolera handezak ez un toina ezin dela izan Gasteizko gobernuko kidea, ba, zera, porque no puede llevar adelante la gestión del empleo de este país. EH Bilduko parlamentari batek ezin du hori horrela erran. Eta erraten diozu, konfiantza duzu dago pertsona horri, eta erraten diozu, ez, jo, nahi gabe atera zait. Hori da arazoa. Nahi gabe ateratzen zaizula, ja! Ja! Edo orain goz. Ez, eta zergatik ditzen duten buruari members of Basque Parliament, eta hori ja instituzionalizatuta dago, hori ikarraizkoa akats konzeptual politikoa da, diskurtso oso bat eraikitzen duen azkenea. Eta diskurtso hori oso amizkutsua da. Apunte asko egin egitezke, gai egin buruan, baina bat egin gonuke, eta da, aztertu gabe daukagu oraindik ere, eta hori akats larri bat eta serio bat da, aztertu gabe daukagu instituzionalizazioak lurralde zatiketa modu funtzional eta berazgarri batean gainditzeko eskaintzen dituen aukerak. Zer esan nahi dut horrekin? Ba, egon daitekela, berdin zait zein parlamentutan persona bat, komisio batean, gai bat lantzen, ez duena aurrez aztertua berdin zait, elbarri tasunaren inguruko ez dakizea aitortza. Ez duena aztertu, kontxo, ba, ze nolako modutan elbarri tasunaren aitortza juridiko horretan sarlitezken ondoko lurraldeko elbarrien eskubideak ere, ez da? Orduan, aztertu gabe dagoen aldetik, ekintza instituzionalak eta ekintza sozialak ere baien, ze aukera dituzten inteligenteki lurralde, lankidetza, kohesioa, elkarbizitza sustatzeko eguneroko inertziak eramaten gaitu lehen esaten hori, ez da? Lurralde zatiketaren eskema berritzera, estatuak ez du lege bat asmatu behar, guk egiten dugu zatiketa.
Orduan, bat, apunte importante bat, lan importante bat dago egiteko, teorizazio mailakoa eta praxi mailakoa, zer nola gaur egun dagoen instituzionalizazioak eskaintzen dituen lurraldetasun emankor bat, ja ez dut esango gainditzea, euskal lurraldetasun emankor bat eraikitzeko formulak. Eta egin gabe dagoen aldetik, instituzioetan dabiltzanek ez dakite. Eta nik nire egunerokoaren parte handi bat, dirua eskatzen ibiltzea izaten da, gero eguneroko lanak egin ahal izateko, eta nire entzun da nago, ere ustez independentista den lagun bat eladetik, ona, ez da, zea, bire, hemen, dirua eskatzen, joe, hau ez duk, hau Gipuzkoa duk, joe, eta gure diruak dituk herrialderako. Eta nire hori entzun da nago, eta estima handian dudan persona bat, eta esan egin behar izan nion, errespetu handiz, dirua galtzeko arriskuz, esan nion, joe, orain 8 urte, 12 urte, Jose Juan Gonzale Txabarri gauza bera esan zidan. Esan nahi dut horrekin, eta beraz, badago, hor, existitzen da, inertzia ikaragarri batzuk, kulturalak, politikoak, administratiboak, eta bestalde batetik gabezia handi badaukago, egin gabe daukagu, aukeren azterketa serio bat. Eta orain, Nafarroan aldaketak baletoz, gobernuan eta betoz, noski, aztertu gabe dago, lurralde arteko merkataritza ganbara bat sortzea. Merkataritza ganbarak elkarte pribatuak dira. Baina kasualidadez, gobernuek sortu nahi dituztenen elkarte pribatuak egiten dute dekretu bat esanez. Asoziatzen badira ez dakizen bat enpresari, ez dakizen bat elbarri, ez dakizen bat gaixoen senide guk emanen diegu dirua egoitza bat alokatzeko, administratibo bat izateko, ez dakizertarako. Eta guk osa ez dakigu Euskal Herriko dizainen elkartean. Baina ez dago, inungo arauditan onartua, kuadrilea hori juntatzen bada eta egiten badu elkarte bat, inork babestuko dionik. Baina ez debekatuta dagoelako. Eta hori bezala, hainbat eta hainbat zera, ez da? Kolegio profesionalen inguruen oso nabarmena da, eta hori bezala gehiago. Orduan, estudio hori, lan hori, nik urtea dara matzat eta emengo akarren bat beste aspertuta dago ni hori entzuten, lurralde inteligentzia ditzen zaio, disiplina hori asmatuta dago, eta nola beteren lurralde batzuk erabili egiten dute. Gure kasuan, sekulako burruka eta gatazka eta sakrifizioak eta egin da gero, egin gabe daukagu. Beraz, apunti importante bat. Gaizkaren kezken bidetik, nire, uste dut, espazio horretan, ba, orain Euskal Bidea aldarrikatu da, eta nik uste dut, bide horretan, elementu hau, lantzeko dago, teorizatzeko eta zehatzeko. Ez da behin dauktan agian zera bidasoatik korako begi bat emateko lurralde inteligentziaren eraikuntza horretan eta instituzionalizazioaren zatiketa batasun horretan nik uste dut Ibar Euskal Herriko instituzionalizazio ez da baidan justu kontrakoa dela. Badagola desira bat instituzio propio bat sortzeko eta instituzio propio horri denek aitortzen diote eta ikusten diote kooperatu behar duela, lan egin behar duela egoaldearekin. Eta instituzio bat eskatzeko arrazoietariko bat da iparraldeak ukatea gaitasuna instituzionalki egoaldearekin kooperatzeko. Eta ez zatik eta nola erran elikatzeko. Oso kontuan hartu behar da, gu 300.000 biztanleko lurralde txiki bat gara, eta hemen foko handi bat dago. Foko handi bat dago, naiz eta krisiak pixka bat argia itzali, bada erreferente ekonomiko handi bat, lurralde bat, garapen ereduan izaten aldela autopista bat. Eta hori Bordaleko ulertu du. Eusko komunitatearekin eta Nafarroarekin nahi du, baina Nafarroarekin, Nafarroak Eusko erkidegoa dagoenean beti bizkarra ematen du, baina Akitaniak nahi du lan egin eta nahi du kooperazio horren monopolioa gorde Bordeleren hobe beharrez. Eta Ipar Euskal Herrian ikusten dena da, instituzio bat eskatzean izan mankomunitate edo lurralde kolektibitateak, hor tresna bat falta dela, tresna horrek, gure zentzuan lurraldeen artean, euskal lurraldeen artean zubiak ere egitzeko. Eta
zubi horiek eraikitzea da instituzionalizazio horren argumentatuetarik bat da, eta nik uste dut, ba, nik ere kritika txiki bat emango nioke Gipuzkoako Foru Aldundiari kasuan, ba, hori Gipuzkoako Foru Aldundiak ez du sentitu, ez du ikusi. Eta etorri direnean, ba, Lapurdirekin, Lapurditik, Baionatik, hainbat eremutik zegoen desira horri, elkarrekin lan egiteko zubiak ere egiteko desira horri, ba, agian ez dio behar bezala erantzun, ez duelako ikusi. Agian orain, ba, legegintaldia bukatzen ari da, eta pixka bat belarri batzuk tiratu dira, eta begi batzuk zabaldu, baina nik uste dut, ba, zentzu hortan Ipar Euskal Herritik ikusita, instituzio bat sortzen bada, zubiak eraikitzeko asko zerresagoa izango dela, eta bagian oso Nafarroa ea ez da bai da hori da, ez elkarri bizkarreman izateak, eta zenbatera ino barneratu diren zatiketa instituzional horiek, baina gure kasuan behintzat nik uste dut zubiak eraikitzeko bai Nafarroarekin eta bai EAerekin hainbat hobe izango dela, eta kasu emanez Bordaleko hori ikusi duela eta Bordale ari dela kooperazio hori Bordalera eraman nahian. Adibide bat, Euskampus sortu da duela gutxi, UPV Bordeleko unibertsitatea. Eta Baionakoa, Paueko unibertsitatearen baitan da, ez dago Euskampusen. Ez dakit oso euske den, ez? Bordeletik edo, bueno, aspaldiko euski izango da, Bordeletik Gasteizera doan kampus hori. Nik, Kataluniara eta mahai buruak baimena Kataluniako adibide bat jarri nahiko nuke, hitz egiten ari garen honekin oso lotua datorrena. Nik begia, zera ez, herrialde katalanetako prozesua eta horren bere lurraldetasunaren joerak zeintzuk diren, ba, ez daiz espezialista eta bueno, ba, zuek bezala dakit. Eta azkenean printzipaterako prozesu bat dagoela eta praktikan ez dakit Balearretan badagoen prozesurik eta zer dagoen Valentzian, ba, ez da zaila jakiten. Edo nola ere, aitzaki batzuk aipatzen dira, ez da, ba, Laidoa eta Kataluniaren, zera, Katalunia diruz ustutzea, estatuak egin duena, eta mesprezua, eta horrek nola piztu dituen, ez, ba, eta behar bada hori da, baina nik urte hauetan, behin baina gehiagotan, han eta hemen gauza batzuk ikusten, ohartu naiz, batetik logika instituzionalak sekulako pisua izan dula, printzipatean egin den logika instituzionalak, baina nik ikusi mituen behin logistikako diseinu batzuk, holako hitzaldi hiperespezializatu hauetako batean, etorri zen Ziuko fundazioetako bateko persona, hain zuzen ere, biharko Katalunia imaginatzen ari zena, eta jarri azaldu zigun, Katalunia, ez, ba, ardaz mediterraneoa edo arko mediterraneo deitzen duten horren barruan, nola kokatzen zen, aztertuta zeukaten zen ba genero mugituko zen Europatik, Espainiara, Espainiatik gora, itxasoa, bestea, eta mapa bat jarri zuen maila gainean, pentsatuta zeukaten, hogei, hogeita hamar urtera begira, abiadura handiko trenak, estazio logistikoak, itxasportuak, handi, joan, hemendik etorri, dena printzipataren ikuspegitik, eskumenak printzipatean zeudelako. Orduan, printzipateko indar eragileek urteak dara matzate Laidoa sufritzen eta disfrutatzen, ez dakit nola esan, eta era berean biharko printzipatean pentsatzen. Eta horrek eraiki die logika bat, oso lotua gainera negozio ikuspegi batekin oso lotua, eta horrek lortu du indar ekonomiko batzuk mobilizatzea, eta horrean nik orain ikusi dudanean prozesu hau, ba, esan daitek nahi dena, baina niri izugarrizko usaia datorkit geroko negozioari buruz orain edo aurrek urtetan egin dituzten analisi horietatik. Eta orduan, uste dut, ba, gure kasuan, justu, nik lurralde inteligentzia aipatzen nuenean, bazaukan elementu hori, eta ni ez noa orain esatera pentsatu behar dugunik nolako azpiegiturak eraiki behar diren hemen. Alderantziz, pentsatu behar dugu nolako herria eraiki behar dugun. Haiek egin dute, eta ziuk uste dut lortu duela arrastaka eramatea, ba, klase ertaina,
Kataluniako klase hartaina, klase akademikoa, eta noski negozio mundua, eta horrek momentu batean hola egin dute, eta pum, denak matxinatu zaizkie. Egin dutelako biharko irudi hori printzipataren logikarekin. Guk ze logika, eta amaitzen dut adibide bat emanez, niri asko gustatzen zaidan adibide bat, eta agian hemen militante asko dago, eta sarretuko zarete, baina niri asko gustatzen zait Ipar Euskal Herriko adibidean, Ipar Euskal Herriko lurralde logika zerk eraikitzen du, ez? Eta nahi duzuena esan, baina elebek orain 30 urte logika territorial batekin, nekazaritza eredu konkretu baten aldeko apustua egin izan ez balu, aldarrikapena kultura alde batera utzita elitzateke existituko. Elebek esan zuen, ezta? Hau, Ipar Euskal Herria, laborantza eredu propio bat, bideragarria, koherentea gure lurraldearekin eta biharko belaunaldiekin konprometitua. Eta bueno, orain agroekologia deitzen den horren ereduaren oinarria jartzen hasi ziren. Lortu zuten, kostaldetik, Zuberoarainoko zera bat, ilusio bat piztea, lehenik laborarien eskubideen defensa, eta ondoren laborantza eredu horren desarrollo teknikoan. Eta momentu batean, barnealdeak ikusi du logika horren arabera Ipar Euskal Herriak zentzua daukala. Eta euren bizitzaren zentzua lurralde hori bizitzea dela. Eta holako operaziorik Euskal Herri mailan ez da egin. Bueno, ez dakit korrika eta alakoren bat kenduta, ilusioa pizteko, ez da egin. Osea, ez da medioen mailan ere, mediatikoki ere badakigu zer bizi dugun, eta bueno, berria gogotik estimatzen dugunak ere badakigu berriak ere batzuetan nola irriste egiten duen. Orduan, Ipar Euskal Herriko esperientzia horrek niri Kataluniakoaren ondoan jarrita esaten dit, logika funtzionalak eraikitzen direnean kohesionatzaileak eta nolabait ere biharko hobe behar batekin lotuak direnean, hor hizkuntza eta sartzen dut ardatzaren aipatu delako, hizkuntza oso ongi etortzen da. Ze, izugarrizko masa ematen dio, kulturak hori zer lotu egiten du. Baina bizi hori ez dagoenean, inteligentzia hori nola aplikatu ez dakigunean, dena geratzen da alako borondate bitxi baten arabera. Eta borondatea normalean, ba, hori apunte bat, Kataluniatik. Horretaz, eta ez luzatzeko, baina nik uste dute inteligentzia hitza hemen aipatzen ari garela, eta nik uste dute ondorio bat izan daitekela inteligentzia berezi hori, ez? Lurralde inteligentzia edo deitu nahi dugun bezala, hori benetan garatu behar dela, nik behintzat zea bat emango nioke lehentasuna, ez? Nik uste dute, eta hori Ipar Euskal Herriaren kasuan nabarmena da, lortu dela, eztabaidaren parametroak aldatu behar ditu. Lortu behar dugu jendeak eztabaida hau eta esan nahi dut Funeseko baten ikuspegitik eta Donapaleuko baten ikuspegitik eta Barakaldoko baten ikuspegitik nun dago elkar bizitza egitasmo horren sarma, ez? Ba, eztabaida horren parametroak aldatu behar ditugu. Eta horretarako hemen nik uste dut pista batzuk eman direla, hemen Nafarroa Garaian badakigu eztabaida hori inposatzen digutela que vienen los vascos ze horretatik, ez? Mehatxua eraikiz eta nafar nortasun majoritario edo nagusitutako hori eraiki dute ustezko mehatxu horren gainean, ezta? Nola desmontatzen da hori? Nola gainditzen da hori? Nik uste dut hor dagoela izugarrizko leia eta hor nik uste dut ondorio bat ateratzen dut hemengo eztabaida honetatik, bueno, bi. Batetik, gehiago joan behar dela bestelako esentziak, eta ez du zentzu txarrean esate, esentziak eta bestelako nortasun ikurrak ahantzi gabe edo aztartu gabe, gero eta gehiago hitz egin behar dugula komenigarritasunaz, bideragarritasunaz, eta elkarrekin bizitzeko sarmaz. Hori ilusionagarri bilakatu, hori nik uste dut funtsezkoa dela, eta bigarrena ere nik uste dut gure aniztasunaren kudeaketan asmatu behar dugula, eta ere gehiago egin beharko genuke. Lurraldetasun zatik eta Euskal Herriaren aniztasuna askotan losa bat, pisu handi bat bezala
hartzen dugu, gure herrian ezberdina izatea, eta horrelako sentimen eta percepzio ezberdinak egotea, hori gure aktibo bilakatu beharko genuke. Eta hori oso gauza zaila da, eta gainera independentistok lortu beharko genuke gehiago. Eta da, jende guztiari frogatzea, gu hobeak garela aniztasuna kudeatzen besteak baino. Hau da, besteak eskluienteak izan direla, monolitikoak izan direla, eta gu berriz, nahiz eta geurea izan, gu behintzat dena ezurmamitzeko, bertebratzeko gaitasuna izango dugula. Eta nik uste dut etxetik hasten dela hori, ez? Bueno, batzu itokatu zitzaigo nahi ez 1512ko eztabaidan, eta horren inguruko zeatan, ba, ze arazoa sortu ziren toki batzuetan, Ikurriña, Nafarroako bandera, eta azken finean, batzutan, ospintzen ziren eztabaida batzuk, momentu batean esan, zein mapataz ari zara? Eta mapa paretan jarri, honetaz ari gara? Ari gara erreferentzia historiko honetaz, eta lurralde honetarako proiektu komuna dugu? O, tontu handiak izango ginateke, horretan ados bagaude, ze bandera edo ze izen jartzen diogun horren inguruan bereizten baldin bagara. Nik uste, hori da inteligentzia. Hori da inteligentzia, eta esan bezala, kontxo, bitxia da, ez da, baina Ipar Euskal Herrian bitxia da, batzutan konplejoak aipatu dira, gu batzutan ere superioridade konplejo handia izan dugu Ipar Euskal Herriarekiko. Araba Bizkaian eta Gipuzkoan, batez ere Bizkaian eta Gipuzkoan izan duten Nafarroarekiko beste momentu batzutan. Baina hori da kate bat, ez da, baina Ipar Euskal Herritik datoz gaur egun berrikuntza eta innovazio oso interesgarriak, ez bakarrikan maila praktikoan, ze behar bada maila praktikoan ematen dena ezin da trasladatu. Baina maila teorikoan ere bai, pentsatzeko beste molde bat, hau da, nola gainditu eta pentsa ezagun, eta atzera egiten balin badugu duela 25 urte Frantziako alderdiak ez ziren hemengo nabarrista baino askoz ere irekiagoak planteamendu abertzale edo abertzaletzat hartzen ziren eskakizunen aurrean, eh? Berreskura ditzagun zergaitik jarri ziren Euskal Departamentuaren kontra hasieran eta argumentario orain gure aurrean duguna. Hau da, Ipar Euskal Herria lortu dutena da hemen dugun arazoen antzekoaren desaktibazioa. Ez dut esaten mekanikoki balio duenik. Uste dut ezetz, baina uste dut pista batzuk ematen dizkigutela. Arazo handia zutelako, eta arazo hori desaktibatzeko gaitasuna maila batean behintzat izan dutelako. Beraz, hori egin daiteke. Zaila izango da, ezin da beti hormaren kontrako dinamika horrekin ezin da, hori ikasi dugu, eztabaidaren terminoak, jokuaren arauak aldatu behar dira, baina hori egin daiteke. Nahi dituzunak. Eta horretasun guzti hori batera ere, aniztasun horretan ere, diskurtsoari aniztasuna eman. Eta funtzionatzen ez batzen ere, que vienen los vascos, no vienen los vascos, vienen más navarros. Eta hori ya ez da aina razoa, ez? Funtzen, más navarros navarro, bai, vasko zerrandu, horregatik navarro zerrandu. Eta ikonoekin berdin, ez? Kontzeptu geopolitikoekin eta ikonoekin berdin. Eta ez erabili ikonoak modu osagarrian, eta kontzeptu geopolitika modu osagarrian, baizik eta modu sinonimo modua. Bestakit, orduak aurrera doaz, eta bada beste gai bat lurraldetasunarekin, bueno, hainbat dira, garrantzitsuak, baina horietako beste bat da gurea desegiten ari den lurraldetasun bat dela. Eta badakit gaindegiatik gehiegitxo insistitu dugula gai horretan, baina bueno, orain bi aste ere berriro datuak begiratzen hasi ginen, azken datuak, abenduaren 31-akoak argitaratu direnak oraintxe, eta lurraldearen gainean transformazio operazio garrantzitsu batzuk daude. Eta horietako bat Nafarroa Garaian gertatzen ari da. Iruin herriaren gizentze hau beste hainbat eskualderen kaltetan, badakigu ez dela kasualidadea, badakigu etxeak ez direla eraiki lur komunaletan, eraiki direla jabe jakin batzuen lurraldeetan, eta noski, horrek badakar Nafarroako lurraldetasunaren erabateko transformazioa. Ze, nolabait ere Pirineo muturretik zangotzan bera, herriberaraino, eta segi Ebro ibaian gora, kanpezuraino, hori guztia ustutzen ari da, indikadoreak oso txarra dira, zahartzea, ustutzeak, eta bar. Karo, ez da ustutzearen salaketa, ez da hori planifikatua dela. Alegia, produzio indarrak ekartzen ditugu Iruñara, erosten dute etxea, nire nik eraikitako etxea, lan egiten dute zure enpresan, eta zure enpresa eraikitzen dugu nire anaiaren baratzan.
Eta horrek badakar Nafarroa garaiaren eraldaketa erabateko bat. Baina ez da Nafarroa garaia bakarrik gertatzen ari. Ipar Euskal Herrian, eta izuzenen Ipar Euskal Herrian dagoen debatea da, instituzionalizazioa, bai zertarako, kostaldean bizi diren frantsesek erabakitzeko Nafarroa berean errepide bat egin behar dela, Mauleti barrena ez dakin ora joateko, eta kontxo, eta zergatik erabaki dezaket, eh? 200.000 lagun bizi dira, eta Nafarroa berean 30.000. Orduan, guzti horretan lurralde aldatzen ari da hainbat planifikazioa eraginez, eta euskal lurraldetasunak zentzua daukanak, zentzua handi bat dauka. Eta osagarritasun horretan, osagarritasunak zentzua dauka, lurraldea bizi den bitartean, lurraldeak bizitzari uzten dionean, hau da, bihurtzen garenean, munduari irekitako nodo bat itsaso zabal horretan, Bilbok bihurtu nahi duen bezalakoa, galtzen du zentzu guztia. Orduan, hor kontuz ibili behar dugu guztiz. Lurraldetasuna fisikoa da eta dinamikoa ere bada. Eta adibide hau ematen dut, hain zuzen ere, lehengo batean, hola, guztez asko dakien jende batean, alako bilkura batean, batek esan zuelako, bueno, hemen lurraldetasunaren kontu hau, badakigu denok lurraldetasuna hasten dela, gizakia hasten denean hazia landatzen, eta orduan bere eremua babestu behar du, inork ezin du handi pasa, ze bestela usta zanpatzen diote, eta hor eraikitzen da lurraldearen gaineko ideologia, legeak, eta hori erromatarreko oso ongi zekiten, baina gu gaur egun ez dugu hazia landatzen. Orduan gu lurraldeetasuna auzitan jar dezakegu. Eta hori esan zuen, ustez, baskista den entidade zabal batean, jurista batek, eta bar, ez? Eta hori edatzen ari da, zenbait zaitan. Euskara, euskal hori kultura da. Eta lurraldea ez da existitzen, eta euskal estatu bat zertarako gure lurraldea. Eta ez naiz ari horren Euskal Herriaren kontra dagoen jende baten ideologiaz, hitz egiten ari naiz, teorian, pensatzen duen jende bati buruz. Eta bitxia da, zeren, guk lurralde honetan hazia landatzen ikasi baino lehenagotik gaude. Gure kultura lehenagokoa da. Eta hemen gaude, baina ez hori bakarri, gainera gero, pentsatzen jarrita, eta bada hor, badira zen bailan interesgarri, animaliek ez aldute bere gernuarekin, bere lurraldea markatzen. Nola? Lurraldea erromatarrek asmatu zutela. Orduan, konfrontazio bat izango dugu, urrengo urtetan lurraldetasuna hitz egiten dugunean, konfrontazioa etxean izango dugu. Amaitzen dut, ideia simple batekin esandako honen ondoren. Sartzen bazarete Espriren web horrean, badago Eusko Ikaskuntzaren jardunaldi baten barruan Bilboko plan estrategikoko zuzendariaren hitzaldi bat ez da ana galtzekoa, mapa batzuk erabiltzen ditu, eta esaten du, Bilbao gazteleraz txikiegia geratu da. Onar dezagun hemengo aireportu hau Txorierriko hau, ez guk, Bilboren eragin eremua zabaldu behar da, 150 km bere inguruan, eta orduan kokatu behar ditugu lan egiteko lekuak, eta izan behar dugu ezagutza nodo bat, eta ni tipoari entzuten nion bitartean, esaten duen, kontxo, gizon hau, ez dala inor, osea, empleatu bada, jantziko da dotoreago, edo, baina empleatu bada. Esaten ari zaigu, kilometro karratu baten bueltan, zitiaren bueltan, bizi den minoria batek, erabakiko duela, ez dakit, elantxobe, por supuesto, ez. Osea, ez dakit, Funesen bertan ere, Funesko gaztek non lan egin behar duten, beraiena, eta bideoak merezi du hitzaldia eta ikusteak, ikuspegi kritiko batetik, zeren hor bai planteatzen ari direla, eta horregatik amaitzenen honekin, lurraldearen transformazioa, sujetoa aldatzeko. Eta lurraldearen logika natural hori dagoen lekuan dagoelako, duen orografia duelako, dituen nukleoak, biztanleria, bere kultura aberastasuna, bere divergentziak, lurralde divergentziak dituelako da. Baina hori aldatzen baduzu, zaharrez betetzen baduzu, Ebro arroa osoa, eta mendialde osoa, eta jartzen dituzu gazte guztiak lau lekutan, 24 ordu lan egiten dabar, gero bidaltzeko zartzen direnean Benidorrera, hor ez dago logika, lurralde herri logikarik. Badago lurralde logika, ez dago herri logikarik. Eta hori ere, lehen aipatu dudan beste diskurso hori bezala, erromatarrak eta haziak landatzea, hori ere hor dago. Beraz, kontuz, ze orain lurraldetasunaren inguruko intelektualidadea
oso bizkorrari da eraldatzen, eta nazio edo herri, nik herri kontzeptua da nahiago dut, ingelesek people erabiltzen dute, eta aberatsagoa da, ez badugu garatzen, lurralde inteligentziaren aldetik, beste batzuk, beste era batera aurkeztuko digute mundua, eta oso abilak dira. Desegituraketaren ideia hortan, evidentzia batzuk ez direla evidenteak ideia bat. Beti hitz egiten da, iparraldea, iparreuskal herria, evidentzia bat balitz bezala, baina hori ez da evidentzia bat. Ez da bat ere evidentzia bat, beti egon garelako beste geruza batzuetan itoak. Edo Akitanian, edo departamentuan, edo ez da gitzer. Eta desegiturak eta aipatzen duzunean, ba egia da, Ipar Euskal Herria lurralde koherente bezala pentsatzera joateak ja garaipen bada. Hartzen duzu kostaldea, puzten ari da. Baionatik Hendaiara, biztanleak ere gertzen ari da, Frantzia osotik lurralde bat puzten ari dena. Hartzen duzu Xiberua, Baixe Nafarroa, usten ari dira. Eta orduan, ba, lurraldearen koherentzia hori, ba, batzutan, ba egia da, etortzen dira pauetik CGT-ko ezkertia jakobino batzuk eta esaten dute, baina Ipar Euskal Herrirako zergatik nahi duzu instituzio bat, ez da lurralde koherente bat. Instituzio bat behar da, oso gorretik, Hendaiara, hor bai badira, ba, oso gorreko jendea joten da Baionara lanera, eta hor da, landerkin behar da egin instituzio bat, eta diskurtso hori oso azkarra izan da. Eta nik uste dut, jada badela garaipen bat, lortu den kontsentsu hortan instituzioaren aldetik, Ipar Euskal Herriak lurralde koherente bat dela esan araztea. Eta lurralde koherente bat denez, koherentea da instituzio bat galdetzea. Eta desegiturak eta horiek oso tentuz hartu behar dira, ba, gure kasuan, eta oraindik ere badira, ahots potenteak, baina bai lortu dena da, Elberen laborantzaren adibidea aipatzen zuen Imanolek, lortu da ere bai indar ekonomikoek, komertzio ganbarak adibidez, Ipar Euskal Herriaren instituzio baten alde egitea, eta Ipar Euskal Herriaren lurraldearen alde egitea. Ze, enpresek esan zezaketen, ba, gure negozioa egiteko, erosoago da negozioa egitea Donostirekin, eta Cabreton, eta Osegor, eta Daxekin. Hori, desegiturak eta horiek, ba, tentu zartu behar dira, eta evidentziak ez dira beti evidentzia, eta bueno, apunte txiki bat. Bueno, ba, den ordua ikusita, nahi izan ezkero, ronda itxi bat egingo genuke, pare bat galdera gehienez, baldin badago, eta ba, bestela, ba, hemen amaituko genuke. Norbait gogoz geldituko bada, hitz egin dezala orain, edo, ja, ez du beste aukerarik izan. Bueno, ba, amaitzeko, benetan mai inguru interesgarria izan da, dialektikarik eta polita, espero dezagun korapiloak askatzen hasteko bidean urrats bat izana, eta, ba, bueno, eskertzea, baita ere zuen, presentzia eta parte hartzea eta lanean jarraitzeko gogotsu eta indartsu eta goratzaia bukatzeko ideien lehia horretan jarraitzeko iratzarrek ere badaukala webgune bat iratzar.eus eta bertan dagoen informazioa eta interakziorako aukera ere badagoela. Besterik ez, mi esker.